Lagunok, nik gabon hauetan nahikoa kozinatu dut eta atzeden pixkat hartu nahi dut. Gaurkoan biritxi etorriko daguana kozinatzera. Kozinero ederra eta nik pintxelanetan ibiliko naiz. Duela 2 ordu esan dit, basetorrera lekeitiotik. Ez dakit bere Jeep Willys sarroriekin iritsiko ote dan. Hemen txenagon zai. Katxarro sarrori. Biritxi! Venga, barroa! Bauan ordu ahi! Kaixo lagunak, eguerdion, eta bota bostekua, Biritxi. Hore bat, hemen izatea. Nondik etorria iz gaurkoan? Etorri lekitzotik, baina leno Singapurretik. Singapurren ibilia, guain 2 aste, 3 aste, hilabete, o guantxe? Ba, 3 aste. 3 aste, Bai. Bueno, guantxe garatuko dugu Singapurren zertan ibilia, hau mundu ibiltari bada, beti laban egin eskuan. Bai. Eta gaur, ze karrie prestateko, ni pintxilanetan ibiliko nauk, da ik zerrez eta karriek. Bueno, esan azu zelan dala, doradia esatez dugu lekitzoan. Urra burua. Hori ingo gatzetan, bai. bueno, gure labat egiten duena, baina gaur ingo eskuse gatzetan ipini, eta gero, barazi batzuk lurrunean uretan. Da gero, aparte, zelan da, alkatxofa, flora alkatxofa deitza dukona. Horburu lore bat. Horburu lore bat. Hore, ipiniko hau, empanata, rebosaua, eta gero poetokotxau pizkate, olako... Paparra pizkate eta foa pizkate. Zabalduko danak eta listo. Eharra errezeta datorrena, ni ikasteko prest nago, eta zueke bai, ikusi eta ikasi. Api lagunak. Bueno, lagunak, gaur enia dion behar naiz, eta Biritxi, kontatu igu pausuz pausu nundik noa ibiliko gaitupen gaurko errezetakin. Bale, lehenengo biona da, labia berotu, da inguna da, ura bota gatzari, ingotzau hoge bat, arrainari. Gero piniko sonda bat. Inberdiau masa bat bezala, ez da? Berako minuteko. Da gero tapaten daunean, labara, horrek 25 minutu, 30 biliko da, baina sondi hauko unez, horrek ez dago problemarik. Eta sonda horrek guztia dakakela. Nola erabiliko, ze jarriko sonda, barruaino bihotzian jarriko jo, ez da? Baina hori da pausorik importantien. Atzenean, jentiak zema denpora. Hau bagokozu, sondia bagokozu, ez dagozu arduratu biharrik denporia itxik. Zenba gradu iritsi behar zaio barruaino? Sekreto bat da, Zetengozi lanengo atatik. 51. 51? Bai. 50 pasa berdi. 51. Da gero, izizu deskatzaten pizkat arrainari, hori gizela. Bere beruakin bukatzia egiten. Da gero, totuen egitzu zen bitxartia pizkat bizok. Gero, horrek kendu, danak kendu gaz guztia, da tara, maminatara arte, horrek atuko txuz 54 barruan. Da hori da temperatura ona. Bikain. Nik bati esan txitxean, eta gu baserrinti jau gutxura bera, bai, honek kilo bat iritsikoek, hortxe bilikoek, eta kilo egun hola. Kiloko, ia, 25 minutu. Hori da. 25 minutu. Gero, ja, 2 kilo, 50 minutu. 2 kilo, eta bihotzea iritsi berdik, baina garrantzitsua, ikesan degena, 51 gradukin, esate jau, ite jau bikain. Eta hau da sonda berezi bat hau netako nena, aldala sartu laban barruan. Beste batzuk merkatu nauzen diraz kanpuan neurtzeko. Baina nik ez nahi hori, nire dut barrun egotira. Horrezik ekarri eta hauek. Eta gero, atia nola itxiko jau hau barruan sartzen bat? Barruak aguantaitzen dago. Aguantatzeik? Bai, oinatien inako kabli da. Oinaterentzako, esan bida. Ondoz, tio. Bueno, barazkiak izango jau. Baraziak ingoz lurrunian, uretan ingoz egoziz, atzenean importanti bera da, arraina da. Horrek ipiniko salbuan, gorizo pizkatxo bateaz, baina sintoni bat lagungarri bezala. Hori da. Oso, eta berdina ingo jau bai azena jo, patata, eta... Hori da, honek ingoz tornea, honek zatitzuka, da honek bastoi batzuk. Bikain, eta gero, lore hau, nola ingo jau lore hau? Lore hau da produktu bat flipanti da, ze honetan ja konfitata, hori jotan. Horren edo esan egon dira zela, 80 minutu, 85 gradutan. Bertan hori jotan. Temperatura basuan egozitako zerbait bezala. Orduan, egin ja dauz, konserbaten dira espillo bat ondo, kongeladien eukitxotez, da hori ninguna da,
bera lora zabaldu, eskukin. Bueno, gero txuengo hori. Da inaldo gero hori marka plantxan. Gero ipiniko bat, hori esan da. Paparrakin, este foa mikuikin, da beste bat egin guz, rebozauta. Hori da. Hori izango da, hemen zentzekau, ez ne gaina, ez nia. Ez ne baina, zingo da, alkatxofo bat iringo, da ipiniko zo behiak. Kerrematxo bat ingo zio. Horiak eta, bueno, zerrekin lagunduko ja, nire jungona, hau pentsatiat, barruak garbituta karriek? Bai, hori txendana bakar, eta oso garrantzitsua da, jentia jakin da izan. Eskatak jarritak iberdula, ez da? Dana, ez ikutu ez ebez, bakarrik emetik, zabaldu agua, atara tripak aldozuna da, listo. Hemengo gorri horiek endu, tripak atea, atuna jateatzen zaion bezala, osoik atea. Da ez ikutu ez ebez. Ez ikutu, bai, zatik angero bestela, eskama kenduta balin badazka, gero segertatzea, gero inberda azala altza. Eta iten dantana puskatu, eta gaina gazitu iten da gehiagi, ez da? Gainera gatzak itxotzo, azala jan. Bai ba. Da azala, ezako, eta enbiar. Hori olantxe da ondo. Da hori etxitan nintzako, erabat, supersarra da, baina, eske, hain da ona. Bai. Gu baki guain askotan ite jaula hola etxian. Ta aitak eta guai, lupi bat hartu jan 2 kilo terdiko, labian inda, urraburua, parrua. Arrainetan da bila itxa. Bueno, ni arraia eramatez zio, eta, bueno, behar arranditi pasatzeko. Arranditi pasatzeko. Bueno, ba, martxan jarriko baitu, hau jarriko jau ja laben sartzeko? Bai, hori nikin honek ena hori gota, atarako bandejatxu bat. Venga. Da hori, ikusi behar dugu, honek hau no berotuta goti, bai. Vale, a ber, bandejatxu bat dakaten. Vale, oso ondo. Ezin hori. Ba, ni honekin jarriko nauk, eta ire kontu, ez egin barazkik aurrena. Bai, barazki batzuk hasiko gara. Hemen egur pizka jarriko ja, eta martxan jarriko ditau. Bai, hori gara. Bueno, kontatu iguk, lehen esan dugu mundu ibiltari badala, kontatu dugu jendia izertan eta nola iteken deken lana, zindeken nire ogibidia. Bueno, ba, ninaz Fagor profesionaleko sukaldari korporatibua. Vale. Zer moten da, olaku dala, baina ez matematizan bizan, da, oizea titulua, ez? Da hortan baitzen duena da, nik nire lana da, ba, I+D arluan itzen duza, batez be labak eta kokzin horizontal da vertikala desarrollau. Osa, nik ez dut zate bertako ingenieruei, ba, zer nahi dugun ezukaldian, zentzu dira segure biharrak. Vale. Horrek ondo aztertu. Zeidakak taierrakin kontaktu zuzena, ez da? Taierra eta zukaldarin arteko... Hor daude zail bat, I+D ditzenakoena, da, ontzen egoten gara, bueno, ba, espezifikazioak itzen, ez? Ba, zelan zukaldatu, ba, sonda, gora, bera, olako gozak. Vale. Da gero hori injakuan, ba, juten gara, ba, mundu guztitiziak, bueltaka, horre produktuak saltzen, azalpenak emoten, eta horre gozak. Vale. Eta guantxe eskuartian, ze produktukin zabiltza, osea izia asmatzen, edo zerrekin zabiltza guantxe eskuartian gehiena? Ba, nire, bueno, azkenengo proiektorik garrantzitsuena, diraz laba mixtua, kombi labak, ez? Vapore eta aizezko labak, Vapore aize, eta gero kombinazioa. Eta, bueno, hori zen da proiektu bat oso potentia, garapene super sakonak eta gogorra izan dira, ze injou buelta guztia motzau labai. Lehenau itxen genduan esetasunaren medizinoia barruan, itxen genduan algoritmo baten bitxartez, ez? Lehen dauko sensore bat, aldounak horrek ondo kontrola. Dain jouna da, garapen gastronomiko bat. Zukoen labiari basoia, ez zen aldotzazua esena edo gaur zukaldatu, oliasko bat, ez? Edo oliasko osua edo satizak. Depende si satizak ez da bardina. Noski. Etxoga bat, hankako dalanako, ez? Da gero ze prozesu nahi dozun emon horri produktu hori. Brasear, nahi dozu brasear, konfitar, laban, parrilla, frigiruta. Da zuko hori okeratzezu, da gero zetotzazu nahi dut, kampuan igual, koskorre gotia eta barruan oso xamurre gotia, ez? Zuko hori aukeratu bakarrik ez duzun bihar, da berak iten dut dana. Ope, bai, baina, bueno, behin programatu beharkoek, behin pixkat, eta gero ja, ikutu arteokenian, ja. Gukatzen nian zuko hori badakizu, profesionala zarelako, da, bueno, honetan gabitzen asko hori badakiu, buruz dakiu, baina beste ez dakize. Orduan hor garapen bat, zeinek labiak itzen dana. Ze, ona. Eta hori azkenian, agia esan, bai, temperatura basuan, vaporeak initeko, eta lehen da bizi igualiteik da, tempera basuan egozi, eta gero beha altzatzen dek, eta intendik kanpoko azala, ez da? Ez que hor dauz gauza bi. Niko hori izan dutzen desarrollo hori ditzatzau, iCooking da. iCooking. Osea, sukaldatze inteligentia edo, vale. Bai. Baina hori dira resetak, ez? Baina gero dauz, labak inaldira zen prozeso batzuk. Por ejemplo, deshidratazioa, pasteurizazion,
sea, sus vídeos de cocina al vacío, overnight cooking. Zer deko overnight cooking hori, jendeak eta jakiteko? Overnight cooking da, gabaz, sukaldatzen iztezu nian labia. Overnight. Gauzi da, sukatzen nian, egunean daukozu labia martxan, eta ondo da, baina gabaz egaitik ezin daukozu batekina. Eta zu baina temperatura baxuko konzio bat, 14 ordukua, ez tezu gauko izeko 10 jarriko eta 11 itxaliko, baizik eta etxea jute zanean martxan jartzen dut, eta? Bai, eta arduen gauziz da, horrek egiten da bena, da, gukin joan da, jakina motia berari, ez? Osea, esan zelan inbida ben, orduan sukaldari batek ez da segaitxik pentsa biharrik. Horreko laguntza bat. Eta, por ejemplo, ahumados de bai, keias... Ketuak eba ititu, eh? Hori da prozeso bat, izatez. Orduan, horretan be automatikamente itxen da dana. Ba, egia esan, bai, eta gaina aurrerapen horiek, eske asko aurrezten du sukaldarin lanak, ez da? Bai, datzen nian inaldosuna da, etekina eta labiari be bai, ez bakarrik egunez. Claro. Eta, bueno, baldakak asmakizunen bat ideek, adibidez hemen medallita jartzeko izaten, bai, hau... Ditu, medallitak ez, baina ikusiko zuzen, zondi ez hartungo kabliaz, ez, asmakizun bat ez, baina asmoa da, zema bandeja dauko zen labiak, hainbat zonda ukitzia, baina kable barik. Vale. Eta, bakoitza pintxua sartu eta horrek elektronikoki iristen dek beste nago baita. Eta dana kontrolatia horre zondan bitxartez. Orduan jau oinati arrak ez dizki hau, Bueno, edon bilbotan. Kabliantzako. Hau labian sartuko it? Bai. Txan, hausatxu bat. Hausatxu bitzau? Gila. Vale, txiko izberriro. Ondo. Hau labian sartuko ju. Eta, gero, hau jarri berko ju, ez da? Hau kendu indiak, ez da? Oin itxiko zau, nik hartuko zu, zabaldu. Zabaldu, barra sartu. Bai. Da hona bitxiko kanpuan, da gero konetako. Vale. Orduan ez ja jarriko, porque bakik enmendik goi minutu artetik garrapatuko. Oin ez da merezidu. Enmendik goi minutu ikusiko, zenbatea dikoan. Oin teorikamente horrego medidak, 8 gradu, 10 gradu, berak dauko zanak. Hori jakingo, da gero garrantzitzuena, 51, da orduan txatara. Da gero apurka itxi, motel, egon ditxera. Nik hasiko naure bai azalore honekin. Bai. Venga, guazen. Bueno, eta hemen txegeatuko gea, egu etxek zuaiskak iten, hemen biritxi jarritu zuaiskak, egosten jarriko ditugu, eta bitartian jungo gea erreportai bat ikustea, Basque Culinary Centrea, eta bertagoaz, gozuan bila. Guazen bertara. Kaixo guztiei, ane naiz, eta hemen gaude Donostin Basque Culinary Centerren eta gaurko egunen egingo dizuegu Gabonetako postre bat. Duela 10 urte etzegon gastronomia ikasteko unibertsitaterik, etzegon gradu ofizialik, eta garaian zeuden sukaldariek ikusi zuten beharra gastronomia era universitario baten ikasteko, ez? 2009 sortu zen fundazioa, eta handik 2 urtetara sortu zen Basque Culinary Center, ateak ireki zitun graduarekin, dala gastronomia eta sukaldaritza arteen gradua. Gero baditugu beste 10 bat master, oain gainera badaukagu doktoretza programa bat, gero ditugu lareun kurtso espezializatu, online ere badaude kurso ezberdinak, formakuntza profesionaletara zuzendutako beste formakuntza batzuk ere baditugu, eta, azkenean ebaita, egunerokotasuneko pertsona horientzako ere baita badazkagu formakuntzak, BCC Culinary Club, azkenen nahi duguna da baita gastronomia gizartera luzatu edo gerturatu inkluso, ez? Eta horretarako daukagu BCC Culinary Club. Eta hoin, errezeta egiten dugun bitartean, azalduko dizue, hilabete honetatik aurrera BCC Culinary Cluben eukiko ditugun kurtso ezberdinak. Gaur egingo dugu fruten kopa bat, tekstura ezberdinetan, iruditzen zitzaigulako pixka diferentea zela gabonetan jartzeko, eta baita iteitugun otordu potente horiek eta gero, postre freskito bat eukitza onde etortzen dalako. Hasiko gea, melokotoi krema batekin, horretarako melokotoiakin ditugula trituratu, azukrea eta arrautza txuringoa. Bigarren pausa izango zen lima sorbete bat, ja hemen daukaguna eginda, egin dugu lima zukuarekin, azukrea destrosa eta estabilizante batekin. Eta gero hemen daukagu albaka gel bat egingo dugula, baitare lima zukuarekin, albaka osto batzuk, eta agar-agar erabiliko dugu gel testuran gelditzeko.
Eta bukaeran, dekoratuko dugu lima gajo batzukin. Bale, ja behin osagai guztiak ikusi ditugula, hasiko ga melokotoi kremarekin. Hasiko naiz melokotoi purea botatzen. Orain botako dioguna da azukre txuria, azukre normala. Eta orain botako dioguna da arrautza txuringoa. BCC Culinary Cluben daude mundu guztientzako kurtso ezberdinak, badaude aurrentzako, helduentzako. Hilabete honetatik aurrera aurki ditzakegu, adibidez, hasi berrientzako kurso bat daukagu, gero ere badaukagu abanguardiazko sukaldaritzan kurtsoak, badaukagu nazioarteko gastronomia gustatzen zaionarentzako Libanoren inguruko kurtso bat, edo Nikkei gastronomiaren inguruko beste bat, baita ere sukaldaritza marrokiarra egingo dugu, eta badaude ere jendeak gauza tradizionalagoak gustatzen zaizkionak, eta hoientzako ere badaude. Badauzkagu paellarena, kroketak egiteko, eta mundu guztiantzako dauzkagu. Kurtso hauek izan daitezke bai astean zeharrekoak, badaude beste batzuk ere baita asteburuetan egiten direnak. Hau ja prest daukagu, orain sartuko dugu sifoi batean, gero berotuko dugu, eta ja gero enplatatzen dugunen jarriko dugu. Oain ningo dugu albakajela, horretarako erabiliko dugu lima zukua. Gero botako diogu agarra-agarra izango dela gelfikatzeko erabiliko duguna. Eta azkenean botako diogu tepete bat, dela ura eta azukrearen nasketa bat. Hori, igoko dugu 65 gradutara, retiratuko dugu zutikan eta bukatuko dugu albaka horriak trituratzen. Bertako jatetxera etorne baldin badu norbaitek, jakin dezala ikasleek ematen duten zerbitzu bat dela, gradu ezberdinetakoak, eta erreserba egiteko egin behar da B Culinary Club web horritik, 3 aukera aurkituko ditu, alde batetik eguneko menua erreserbatzeko, bestetik degustazio menua erreserbatzeko, eta azkenik izango zana taller experimental dela 3. mailako ikasleek ematen duten menu berezi bat. Garrantzitsua da jakita astean zehar bakarrikan eskaintzen den zerbitzua dela, eta baita ere jakin behar da hilabetean behin irekitzen direla erreserbak, eta behin betetzen direnean, ja erreserbare ezin daitekela egin. Hau izan da gure gabonetako postrearen proposamena, eta edozein kurtso egin nahi baldin badezute, hemen itxaroten zaituztegu Donostin Basque Culinary Centeren. Eskerrik asko, agur! Ane, ze gauza goxua prestatu ezun, arra indikena, Itzala. Itzaela, eta urraburu hau da gero, horrekin, ja, ezin hobe siestako prepauta. Ezin hobe siestarako, listo. Bueno, mil esker, eta gurean jarraituko du. Beitu, hemen txedazkau, barazkik egosten jarraitu gula, bainak, eta horburu, eta brokolilla. Hoi, martxan dakau. Guan ningo deu, beste gura jarriko patata eta zena joantzako, ez da? Hori da, bai. Hau pixka gehiago jarratuko gu, ez da? Bai, patata beti gehitxua, bai. Bolak edo zen. Bolatxo egingo eskiu? Bale, hemen baseka biribilak ateatzeko. Hori eta. Beizak, hemen txesekat. Bale, bolatxo kateako eskit, azalak enduta, ez da? Bai. Bale, nere kontu. Bueno, eta leheno esan dezu, Singapurretiko, Dubaitiko etorri berri zela, ez da? Bai. Egon gara Dubain eta Singapurren, bai. Vale. Eta zemuzko adibidez, nahi nina galdetu. Zu area jutezea, eta zu ezin dezu area jun gure jakik erakustea eta gora. Zu inberko zu, makinaria adaptatu hango jakietara, ez da? Bai, hori da, inoizin jo, bai, hemengo sukaldaritza feria desberdinetara eruan, asko apreziaten dabe. Fusilloak lortu eta olakuak. Da gero batzutan itxen duguna, euren herrialde diferentetako izanean, euren gastronomia pizkal kontutan hartun, da horrek menuak eta adaptatu. Eta adibidez, Singapur, Dubai alde hortan, ze janari motaz, hor espezia asko eta oliasku bat, arroza. Arroza, gero vegetalak pepillo bat, eta arrainak eta marisku be, bai. Bai, ditu, Singapurren, gero feriatik kanpo egon ginean, joan ginean jatetxe batera, chili crab jaten dabe. Dira solako, bai, dira ze kangrejo langosta kontzerako materiala, kangrejo hondizak, da olako salsa potentiak, kristo pikantia horrenak. Da lako ze asko jaten dabe. Darraina be, bai, baina, ez pentsain, Dubain, baitu flipan abela pio bat, junginean arraina erosten, lonja da. Lonja bat,
increíble, itzala. Galanta, hundilla. Handilla, tío, da variedade asko arrainena. Ni benetan, nenoken alako konsientzirik, Dubai zezatu, arrainan... Bai, etzaiteko, ez, gainean ziok zea hasi erdinen emateula hola, ez da? Bai, baina pilo bat arrain klase, da itzen da bena da saldu, ebajeten, lonja baten, bantxe saldu itzen da, da gero nebozu garbitxu do prepara beste lonja baten. Horretarako prestatu da. Da oso politxa, bai. Eta adibidez, zer erakutsi behar izan de kontan? Zer, labiakin junaiz, labien historiakin, edo labanakin, o zerrekin gutzea? Labien historiakin, ez hau zute, urte bete da presenta genuzela Italien, da oin gauz itzen hori, mundu guztizian. Da gutxen duena da ipintzen duz lababi, eta kliententzako distribuitza edetzako itzen du presentazioa. Da erakutsi, zertan lagundu aldaben labak, ez? Egunerotasun nian zukaldatzen. Zerrekin txunditua galitzituko hemendik kanpo, zerrekin izate, ostra, zeharraeka, o zerrekin... Horrek, sarritxan arraina itzen duen laban, uke moten zaun puntua, asko... Erdi gordin hori, ez da? Bai. Beste batzute, por ejemplo, Afrikarrak eta horrek igual gehiago itzen dabe, ez? Baina, holako lekutan da Europan bebai, horri da, soni eskerre kontrolaldu puntu, ez? Baina hori oso kontutan hartzeko. Eta ze topatu ekan, iteia arraia bere bai hola puntxu-puntxuan, edo? Bai. Vale. Eta gero espezia asko eta holakoak ebai, ez da? Bai, da gero eta gauze horre barazki batzuk, guk ez dauzenak ezagutzen, directamente. Ez dira hain ezagunak gure tartian, da, horrek kombinazioak itzen dabez, eta, ez da, ondo. Eta balekua, ondo. Bueno, gero nundi noe bilez, nundi zean den leku berexina tokatu zaikena jutez. Kontatu zenbat lekutan egon aizen. Igual ez zantzak nunez aizen egon, da leheno bukatzea. Zukaldatu, 70 herrialdetan. 70 herrialdetan, Bai, más o menos, bai. Zukaldean ibili, oza, gauza bat demonstrazioa gaitzen. Eta berezilena zen irutu zaik herrialde berezilena? Ni beti izabatzut, inoz komenta, nitzako berezilena daukitzen barrundakotan azatea getxik, Australia izan da. Australian berritzen egonaz, da nitzako areke beste kontua da. Gero Europa, politxa da, Ego Amerika pe bai, México... Bakoitzak beria daka, ez da? Bai, México, por ejemplo, gastronómicamente, increíble da. Kristona daka, ez da? Txakolatek ez da izera, nerose dozerako, horre leku oso politxak. Peru aldian nik txundituak gelditu dituan zondo jateken eba. Eta sekatek influentzia asiatiko asko. Nikei, hori da, Nikei zukaldaritza da, bere zazoian japonetik Perura jun zirian japonesak eta bertako, japoneko teknikak eta bertako produktuekin sortu zen sukalde mota. Sukalde mota. Bai. Zadaka, hasta izena, bere teknikak. Nikei, bai. Zeran jartituen sopak eta bestiak eta ze gauza honak, Eta cevicheak eta, baina. Bueno, hemen txe, hau irekitan sekau, katxiko ziot indarra pixkat, gatza pixka botako ziot bai, eta bestiai. Vale, hemen astu integralen ondazia. Oso ondo, eta hori ondo induen patatak, bolatxotan, haiek bastoioetan, zuaizkak, bagiztak, txergitxarka. Irrikitan nitxo lore horiekin azteko lanian, lore horiekin, orburun loriak, nola inberdi hori? Hone ja, ezagutzen, konfitata dauz. Hone diraz lagun bat okotik Extremaduran, da berak erakutsi nabazan bere zazoia. Da, nitzako da, hau da, katxofe izaten zauzu. Bai, orburua. Ikasi miratari. Gua, katxofa esaten ginen, guain ikasten gaitu pila. Anime, bai. Bueno, ordune, hone dauko sabore oso potete, oso berezizia. Nik pentsatote guztet batzu, dauz saliak eta ez da benak... Toke noe metaliko, terrazeo, esatean hori, dakan hori. Oso berezizia. Bai, ne asko gustatzen zaitek. Nolan ja, hau dauko ja listo lan, da, inguna holan. Bai, bale, irikiloria. Irikiloria. Orantz, gustuzu? Bai. Da oin. Eta zanpatzen jun. Hobeto bat itxon. Bale, nik saiatuko nahu nik ebai bat ite. Beitu holan, hau bi hau da. Hau ja hobeto doia, ikustuzu? Beitu. Nik ebai jungo nauk. Holan. Bai, bihotza bilatu, ez da? Hori da, dain beitu. Hau dau, ja, hau perfecto. Ze polita. Eta ze xamurra zioken. Mantequilla matik, Baina horrez haitxik... Mantequilla, baina apomada, punto pomada. Xamurra, Baina nekero kongelatu kin aldosuz frigorifikuen da. Urte guztian erabili aldosuz. Bueno, eta jendea gogoratzeko, nik leheno guztiak gelditu naukela teknikakin esan dek, egozikela temperatura basuan konfitatuta daudela. 80 minutu, 85 gradutan. 85 gradutan. Ordun ja... Vale, eta orduan gelditzeitu ja, mantequillatxua bezala, nik egin iriki aldiat. Ez, hori bako txan guztora, betu, oin oran tapakuz. Norekin aldoz, vuelta. Vale, eta esan duguna, indungo bat, paparra jarrita, bestia jarriko jau mikuita, eta bestia
irina arrautza eta pankoti pasata, ez da? Hori da, ipinikoz batzu, eta gero beste inguna, bertara... Vale, birrinduko jaunanek pixka berotuz lapiko batian? Hori da, bai. Vale. Harreko jo, hemen lapiko txiki bat, tengo dugu pare bat, o hiru ola, o zen bat? Bai, nahi beste, hemen dago ze... Zuko esateko, txikila hartuko jat edo zein hartuko dugu? Igual hobeto, Vale, txikitxua, vale, birrintzeko. Oso ondo, horrepeldu. Bai. Vale, eta hauexege bai, hemen prestatzen. Bai. Prestatutakoak hemen txejartzen jongo gaitu. Gero, eta kurtu ingoguz. Zer lore eharra, hi. Hemen nik ikusten nahi nagoen hemen hola, paparra jarrita labien erreta, listo, bexamela bexabota, eta... Baitxa. Horrek aplikazio asko dago, otzian bebai, jendotzu zu binagreta bat, no se perdura batzuk, ensalada bat. Egozitako porruak bezala edo gola, eta? Bai, oso, bai. Gona da gero, que es propiedade hona dagoz, Eta, bueno, eta munduan biraka ibilia izenian, zerrek txunditu igaiena, zerrek gauza raruena jandekena edo? Gauza raruena, behitu, Japonen egon gintzazanean bertako balazkizak, baina oso berezila zirelako. Eta asko enkurtiuta, eta etxekizeta, fermentatuta, eta... Bai, da Mexikon eta insektuak, Insektuak, Ni Mexikon eben jania, zegoan, dordokan brotxeta batzuk eta hola bezala. Eta ona zitxon, gustau zitaiten. Bai, hombre, gero hainbeste espeziasek handa, hainbeste esaten bat zitxaten hori asko gola ere zein diztuko nila. Ez que hoxe esaten alduna, gero bat Txinan eta adibidez, hainbeste espezias atzeotzez, buru galtzozu pizkat, ez zer jaten zauzen, hainbeste gauza hori dana, nik horretzik, zugaten ditzutan nian saiatzen az ez gauza larrain azten, ez? Produktua bat ez be. Bai, hori gaituk hori ez Euskaldunak hortan, ona gaituk, ez da? Produktua ona da honian, elaborazio simple bat, o espina, o binagreta txiki bat, edo batzu pixkatak, eta listo. Bai, hori, atzenen... Gure espeziago dituk, ez da? Piperra utza, batzu ja, eta ospina. Bai, behitu, holantxe. Baina hori txezan leheno arrainak usein hartzen da. Hori goin gelitzu da guri identidade moura, baina izatez hori izan, baina eterrenian, pizkatja makal, hori bota, baina hona da honian ez dik ezarra bia. Ikusiko jau nola ziaken? Bai, a ber. Ondinoko pizkat faltazako. Berrogei, a ber, bustan ikusi. Bustan altza zaion. Geldik anzio, gatzesako. Bueno, hemen txelore egiten nahi gaitu, eta zega jo jarriko zu. Bueno, hau ere bukatuko zu bilore hau egiten, ez da? Vale. Sesamurra dauden, benetan, Buah, jendi izaten nahi nez, daude, benetan. Ez hola, hemen urdaraz pixa harri hola eta arrautza gozi bat, Bai, gero, hone barrio laban ipin aldozuz, zeu nahi zuna, ikustu, errez. Da, daukuz, vale. Kontuz, errez, eta txukun. Atzena zutzako. Vale, bikain. Eta gero, inberdiuna, nola, batein paparra, bestiaen jarri bertzio... Bat ipiniko sartain bat, bertan markako, ipiniko tzau paparra, bestiari ipiniko tzau... Behin markatuta da honien, ez da? Gero bere beruakin paparra... Hori da. Eta gero beste bizak inguz, lehenengo urunaz, pasa, da gero bata arrautziaz, da besti hori raiau bas. Frigiroko bizak batera, da ipiniko plater baten danak. Da, faltako jaku, honi pizkate... Ezne gaina bota, bai, hori pintxe mozu martxan, bai. Jarri egila zan, bai, hemen zekau, eta basiak martxan. Oso ondo. Vale. Bueno, biritxi, eta nunik leku hau eta ja kotxea martxan alda, osea, ire Willis hori, Jeep Willis hori. Ontxe torri nasa, parke, eldunaz beran bitxu. Torreko aldega, ez egite remolkian egarri eken da gero itxura indegen horrazpin, edo... Barea ze, oin, gitxitxo biltzen da, baina, bueno, antzen dago, lekitzen dago. Bai, Eta horre, biltza izan mangoitzian bateri aldatu behar diak, ondo arrankazteik, ondo la moldatzea. Ondo da ja truku hartu jo, baina hori, momentu, berezizetan urutxe faiakotzu. Bai, Karo. Da, bera, da konteke nire daukot lagun bat, mekaniku da berak laguntzen hau. Nik berak jipa zan ju, da nik bera. Maskatiak eta... Oizia, tratu da, baina ziatan esplikaten zelan doian motorra. Da, zontxo, baina, kontuizio ez, ni ez nazka paso l'entenditeko. Segaitxik ez ditzen... Nik ez diat izkunta hori ulerten, ez da? Tipuak motorra entzuen, ja hoi ez bera, zer da bizu, ez da, izenduan tratua... Gultea usaitu. Hori da, nik zukaldian da zuke jipa zain ju. Da, listo, lan txitzen. Bakoitza beria. Hau bajaten miko pizkate. Vale, jetxingo ja, tegila esan bai tope jarri ziot. Martxan jartzeko, honek eurra motezionian kiston indarra hartzeik. Bai, indarra hauko. Hau egia teatzen gumo nau, iragazingo izkio. Bai, horreko txitxuin bidaz. Vale. Dau, beken duin aldo. Ondo. Vale, oirek endukoit. Hau egan pora. Segizan. Hemen kontuz beti, vaporiakin beti esaten dut oso kontuzibli behar dela, Vaporek asko erretzegu.
Jendiak askotan labe irikitzeakuan dagolare bai, Tatutan botatzezu hau erraskara eta eskua gainean balin bakazu, baporek erraitezu. Hau olilua da, eta gio hemen gordekoek botatzeko oliluan lekura. Vale, hau, untxientzako, honea, oso ondo, eta bagiztak txerrek itxarraka. Honekin jarretxuko, Ni usteat ikusi, lasai honai. Erreportaia batea fungo gea eta gero bueltan jaingo deu. Urraburu atera, dana txukun jarri, eta perjitu eta platera dartu. Eta bitartian, ezin hobe, ikusikoek, jungo haituk Stick Tabernara, eta koktel bat prestatu digue. Guazen bertara. Kaixo, hemen gaude Iñaki eta Javi, Stick Tabernan, eta gabonetako bi koktel preparatuko dizuegu hemen Errenterian. Stick Taberna 26 urte daraman taberna bat da, hemen Errenterian, hasieran Patxi eta Joni ireki zuten, eta Joni utzi zuenean, Patxiren arreba Joli ordezkatu zuen, eta Joli koktel munduko txapelketa irabaztera ailegatu zen. Hemen Stick, betidanik preparatu ditugu koktelak eta beste leku batzuetan preparatzen ez ziren tragoak saiatu gara prestatzen jendeari poza ematera. Iñaki eta ni egin genuen kokteleriari buruz master bat, nun Patxi da irakaslea, eta han ezagutu ginen, eta kurso hori egin eta gero hemen egin nituen praktikak, ondo lan egin nuen badirudi eta Patxi kontratatu zidan. Ja aurkeztu dizuet zer den Stick Taberna eta nondik gatozen, eta orain nire lagunak Iñaki prestatuko dizuet bi koktel gabonetarako. Bale, amendako hauna da margaritan antzeko bat, da Tomis margarita baten bertsio bat, hau deitzen da Troitis margarita. Azkenean margarita tradizionala dakana da tequila, triple seko eta lima. Tomis margarita triple seko kiberrian dakana da sirope de agave. Orduan, gure bertsioa da pizkat espeziala da. Dakago hemen tequila membrilloarekin, bestaldetik sirope de agave eta lima. Gero, dekorazioentzako dakagu mango liofiliz hauta, pizka gotxuian saltza, dala pizka koreanua eta tajin. Lehenengo pausua izango zen koktelera hartu, eta gure tequila, gero sirope de agave eta lima, barrura bota, izotzakin, nahastu eta listo. Hoen gabonetan, nik erango nuen Troitis margarita hau prestatu duguna, bai hasieran, aperitibo bezala edo jaten aigan momentuan. Ohituta gaude margarita erateakoan ikustea dakala gatzan rim bat, baina gu vertikalian jarri dugu bi eratan jateko, ezta? Alde batetik mangua hartu snack bezala, edo bestela mingaina betik gora pasatzeko en modo makarra. Hemen dakagu gure koktela, gure Troitis margarita, eta guazen oen bestia preparatzea, postrea. Azkenean da tiramisu likido baten antzekoa, deitzen da diplomisu. Lehenik eta behin ingo esango da, izotz lehorrarekin gure errona, ron diplomatiko reserva esklusiba, Venezuelako ron bat, laranja kafia eta kanelarekin infusionatu gotzen bidez, kafetera alde batean utziko dugu, eta likor de kafe sartuko dugu gure baso mezkadorean. Izotzarekin, gero ron hartu, bota, nahastu, postre bada, postre likido bat, tiramisu tarta likido bat, eta baskari baten edo afari baten ostean erango genuke. Patxi koktel txapelketa askotan parte izan du, daude gipuzkokoak, daude nazionalak, mundukoak, egia da Joli bere arrebak mundial bat irabazi zuela, eta frogak oso ezberdinak izaten dira, teknika, zaporea, batzutan presentazioa, aurkezpena, batzuetan arauak egoten dira, beste batzutan libreak izaten dira. Aurkeztu naiz bietan, oso gustua egon naiz, taldera basari bat ekarri genuen, eta aber etorkizunean lehenengo postua lortzen dugun beste baten. Eta azkenik, mascarpone krema botako diogu eta kakao pixka. Oso ondo, hauek dira gabonetako gure bi proposamenak, alde batetik Troitis margarita eta bestaldetik gure diplomisu koktela. Eta hemen gaude Stick Koktel Barren Errenterian, eta hemen itxote zaituztegu. Aio! Oi, ama, sasoi honetan kokteltxua beti tortzeituko ondo, hori urte osuan, Urte osuan, erosi momentuetan, baina gozua, Bai, oso ona, mundiala, jarraitu jendia goxatu arazten, eta gure errezetakin jarraitu gara. A ber, nola dakau urburua? Nola dakau? 48,4. Bai. Beitu, lagunak? 48,4. Eta goraka dijo. Bai, oia, adibiliko gea, hemen digan gero zande bateako duela, eta azkenengo 5 minutu kanpun emango ziola. Hemen patata eta zana joare bai, egozi zaigu,
eta ingo deuna da, atera, eta hemen txe. Utziko degola, epel mantentzeko geho plateraratzeko Bai, jarola listo, ez dugu hori da. berotu berrez, da? Bai. Vale, ningo etena da, orburuen krema birrindu, eta hemen jungo da, biritxi gure orburuak iten. Bai. Zena ego, aurrena pregitu ingoek, hemen sartuko zaik, ezta? Bai. Hemen hori zo pizkati biherko. Ekilorea edo oliba olioa? Ekilorea. Ekilorea, ezta? Bai, beratako ja ingerrazko produktua. Bestia indar gehiagi, ezta? Naiko? Bai. Vale, hola esan deken reboxatu juta inberdekela. Vale, hori ire kontu. Eta gero jarriko ite bai hemen epeltzen, dio plantxan inberdituk bestiak, ezta? Bai. Vale, haure epeltzen jarriko jo. Hori da. Vale. Bai. Eta bagiztak, bueno, biritxi, gaun hauetan, ze prestatu etxian da entzako? Labian indek, sondakin indek janaria etxian. Gabonetan, a lo alto. Injouz angulak, karakolak, arraña brazan, da txuletia, da listo. Baspare, ezta? La postria, postria ez dakiko. Eta gero postria turroioen bat edo, guantzeose, ezta? Bai. Ona. Bai. Vale, eta guain erreketako ere bai zoze berezia prestatu ezue? Repetizion, soberana, gatea, soberana. Funtzionaten da bena ez da mugiduria. Ondo. Ordune. Ondo, ziok hori. Eta zetan bernian. Eta guain, zoze bakak esku artean, no? Eta junbertzea guain. Bai, ontxe, azte bete barru, goiaz, indizara, Nueva Delhi. Indiara, zoaz, Bai. Ze Delhi ona. berria. Delhi berrira. Delhi berria, bale. De Nueva Delhi, bai. Vale. Eta zein behar dekan, bai, demostrazioa eta produktua saltzea. Bai, hane, iten duguna da, Experience Days deitotzau. Nola? Experience Days. Experience Days, Experience bai? Days, yes. Esperientzia egunak. Bai. Vale. Bueno, hola dizitzau, daratzen da, batzia, ez? Gure kliente lehenengoa diraz dealer, distribuidoriak. Bai. Da gero dauz, sukaldaritza. Bazka Peter Pizzo datzea. Bai, horrela. Edo nintzen dauz evento bi, bata distribuidorentzako eta bestie sukaldarizentzako. Da horrekin asaltzen zauz makina, da horren opinioa bekontuten hartu, eta ikusi. Ze ona. Bai. Vale. Eta batzutan jutea segun ze lurraldeeken, esate, meiziru honia junberdiaz, guain errearra, guain, edo segun noa, igual erresago hartzi jendiak saiago, edo nola moldatzea izo. Sarritzan problemi izaten da, etxetik urten. Ja. Etxetik urten horrek alpergurien mototu batzutan, ez? Baina behin ja egazkin esatzen zarenean, ja... Ez nahi gueltau, ez nahi gueltau. Batzutan bai. Baina baiz pastan be bai, sarritzan jendia zelako harreman hartzezun bertan ferizatan eta azukar bilaten dau. Daleku batzutan, gero peniaz, ez bueltateko peniaz. Vale. Papel pixka jarriko eta teatzeko? Bai, hori da. Vale, ondo. Vale. Bueno, honek jazta ditu zau, kolore politxago. Ze bokau eharra, latza. Oin, aprobetsako bizkate, beren berotasuna. Krematzu hemen sekau, bale? Orburuen krematzua. Bai, hori gero behian ipiniko zon negozu. Hau berraldeko bain? Bai, hau bian dituzu, bale. Guain pankokin. Bai, pankokin. Bale, ona. Berrogeita ama bi. Ederto. Ondo. Joseba, sorizonak, Ondo. A ber, bai, joa, ingoitenek sondatea mendikan. Bai, nokatara batzu, txar. Claro, hola. Vale. Ya está. Vale, listo. Hau listo, eta gero leheno behitu, Bueno, bain pixka txukundu beha dana. Bai, zeitzen batzuk. Behitu nola gelditzean, Botatetze koñak edo zer, flambea itzen dabe, bai. Bueno, atea orduko. Bai. Sukaldian ekarte ben, maida. Bai. Sonedokonak lamurra edo osa politxa da. Zero aurrian itxetzela preparazioa zugingo zu modura. Da, batzuk ekarten dabe, flambea eta ganetik. Bai. Da, kristo montajiaz, bai, frantzizan, bai. Egia zan, horri flambea bat gaizketitzaion etorriko, ez? Gaizketitzaion etorriko. Iepala. Beto nekin jarroko, Bai, txitsa basekak honek, Honi piniko bestia hor. Vale. Hemen dakak. Nik ateako itau. Bai. Eta zu bestia plantxa egiten jun, bale? Hori da, bale ba. Hau ateako jat. Oide, txukun eta garbi, ondo bitxi. Bueno, hoi beruakak, Bai, hori zo pizkat? Bai, tanto bat. Bai, igual zei birkina, ez da? Bai. Vale. Hori da. Hemen dakak. Hau listo, hoi listo. Hau plateran bar azpin botatzeko, ez da? Bai. Borburun krema. Zein utze zaik platera hundi hontan juten man aragila ateatzen? Bai, ontxera momentua. Montxedek, ez da? Hor pare bat minutu indizkik. Bai. Behitu hau, ze oso gauza polita da, Oso gauza polita da. Ondo ateatzen bazait. A ver, esperoet ondo ateatzia. Behitu, inbiar deuna da bai, hemen ontziba jarrikoet. Zatik anor, desente ateratzen juten da. Eta inbiar deu soberan dakaun gatza ateratzen jun. Bai. Vale, hor dut. Iten deuna da, behitu, Hau guain dago?
iglu bat bezala esateana. Hori da. Ordu, nime zaiona da, pizka buelta guztin kaskatu, eta soberan dauden pusketa hauek nik kentzen juten naiz, gero aragitan ez zikintzeko. Garbi. Vale, hau ere bai. Eta baituzak esan dekena, usaiana nien ekila, ni beti denborak usaia berezia botatzen, bai. Arraina itzen danean, berak botatu zuzen berezi bat. Bai. Leheno, gorko mogune sondak eta olakoek. Da, hola nitxe, ben. Da, bere sasoian frantzizan eta olako lekutan hau zen kategoriko plater bat. Bai. Nitzako bai zuzen, Joseba. Horret dauko meritxua, nipur jatetxe batera bat noia, Andrias, por ejemplo, afaltzen. Ez dakitzelako sukaldatzen, más menos bakitz. Baina igual nahi dut batek, neure aurrian holan preparatia. Egoaldian asko eramatea, Mediterraneo alden, da, irretan. Beste, da, gero, igual jatetxe batzuk, ez que azte barrun ez dugu lanik eitzen. Jo, prepara olako gauzak, ez? Gauza berezilakin, ez da? Nik faltan botate otori. Guk guain, benetan esatea, baserrian desentetan itea. Eta lehen urtean gaina aukera aukinun, eta ingenun hola. Latza, Eta lupini be bai. Lupilla ere bai, ite jau. Pargoen ba, lupilla. Bueno, guain betu, kenduko jot, gaineko hau, suabe kendu berdeula, puskatu gabe, asala, zeatik ikusiko zue, asala guain atea berdu, lasai. Hori da. Nik apurka, I junaia, plateraz, bitu, esala nola datorren hemen peauta, Beitu koipia. Beitu, guain inberduna da, oso kontuz atera, eta gatza ez erori, gaina ez erori, bestela oso gazia geldituko da. Eta beitu bere koipetan nola iten dan, guain gatza potola auken dingo dio, oso ondo, beitu. Espektakulo. Guain txesan dekegila, eta guain, hartuko jau. Hauxe, txukun ateratzeko. Alrebes ipiniko zau, beste platertxu baten ipiniko zau, ez? Bai, karri ba beste platera. Ni uste nun dana, hortxe jarri bergendula. Igual, erdila eta erdilateko ziotez puzkatzeko. Zuegik, bueno, oso, basetorrek. Vuelta mango zio, kusteko jendia puntxua. Zeure, bai? Ze xamurra. Mantekilla bezala, Boa! Ni peniko zau bestia. Egarra indiu, eta guain bestia ingo jo. Bestia bestaldetik. Gila esan bestaldetik politos etxon, Bai, niko tipitxo bestaldetik. Bai. Horrek soluzioa sekak. Eta hola, txukuna goziok. Guain, ingo deuna da, beitu, hemendik heldu, atera, hau osoikan, horrela xe. Hortzen da, hau zera guzti duzu, hau zean ezako. Hau da puntua. Puntua zioak, zergatxik, zertautzelako sondia emetik zartutzau. Horu kontrolaten dugu, barnetik, bestako zufaiorik. Hau tripaldeken du, horrela, suabe. Eta guain behikua, aber osoikan ateatzen zaiten berrize. Ni uste bai, beitu. Askatu dek hau emendikan. Eharra indiu gaurkoan ebai. Beitu. Eta esan deguna, ingo deguna. Oso ondo, eta osorik atera. Hau buelta ematen pizka liatu indet, baina bueno. Horrela, xe. Hemen jarriko ditugu beste pusketatxo hauek. Horrela. Eta hau, ez da, geho sukaldari ja hemen gelditzea da. Zena, gatz pizkatxo bat, hori jua, anetik. Botako zio gatz pizkatxo bat? Hori da, bai. Vale. Gutxi, basekak eta. Baina, ez daukain besteko kontaktorik. Gatzakin, ez da? Jendia pentsaten dau. Oso gatzatu bateako da. Gatzetan jozula da gatz guztu okola, baina ez daukain beste. Ingo deunora, hau txukun jarri. Bueno. Oso ondo. ondo. Gara hemen pizkat. Olio berzina esan dia botatzeko gainetikan? Bai. Vale. Olio, toke bat, bai. Vale. Olio berzina gainetikan. Ze gauza sanua eta goxua. Ai, ama. Guain, perezilia jarriko zio, ez da, hi? Horiok eta, hori espoto zuen pintzen akabo. Horun atarako batxe zure ikandu, grekintxo. Ordun, bai, bertxuk atea, Jo, biritxo, gatera junta, nek patekilik izin fin. Vale, eta hemen patata jarri berezkita, bere barazik, ez da? Oina honek albuan. Bai. Ega, zukipini honek plata. Bikain. Kontu zorreaz, Bai, lasai, hau hemen jarriko ju. Oso, no? Horrela xe, hau bere lekura. Earra indio gaurkoan ebai. Barazki hauen, noa? Hemen izkinatxoen ipiniko zauz. Bale. Nituan geldi uste nian hau dan area zitxala. Zaudea pizkatatzen nian, bueno, Zeo gauza indiuna. Beren berreratzuk, barazilak laguntzeko. Xibul eta pizkat, ez da? Hori eta. Eta, bagitxaudek. Bale, horrela xe. Eta guain, haure bai, horren dikan botako ju.
Indikan ere bai. Eta lagunak, behitu, indeun urraburua, gatzetan, garbi eta argi. Hementxe, gorburuena asko gustatu zaitek. Bai. Eta bara eski horiek, bueno, laguntzeko ondo zuen. Eskerrik asko. Hemen izateatik eretxe. Eta zuen lagunak, ondo pasa, ondo jan, eta gero, lasai. Formalak izan. Vale, venga, aio.